Hitzak importanta izanik, beti ez dira hitzak izan gauzak adierazteko modu bakarra. Askotan zeinu bat edo erabili izan da, ezta. Arrantzaleen giroan eta lehen eskualdunen artean bazen ohitura bitxi bat eta zan ba ternuara joaten zen marinelak bueltakoan beaje hori egin zuenean, ba belarrian uztai bat jartzen zuela. Eta horrela jakiten zuten herrian, ba bera ternuan izana zela. Ohitura munduko beste portu askotan ere bada eta garai batean arrantzale askoren ba kurrikulum bitea hori izaten zen, belarritako uztaien bilduma hori. Baina batzuek gezurretan ibiltzen ziren eta hori kontatzen duen poematxo bat. Uztai bi. Gure aitonak kontatu zigun historia bat, ez dakit egia edo gezurra den. Neuri gertatua da Habanako portuan. Eskuineko belarrian uztai bi zeramatzan marinel italiarra tabernara sartu eta lan eske hasi zenean. Lewin, Hornos eta Buena Esperanza dira belarritako uztaiaz bereizten diren lur muturrak. Eta ea zeintzuk bi pasa zituen noren untzian eta zein urtetan hasi gintzaizkion. Azkenik estutu eta gezurrak irten zion arte. Arrantzaldeon legeari jarraituz, antxe bertan moztu genion belarria. Kontatu zigun aitonak, labanarekin bizarra mozten zuen bitartean.